Eta orain, hartu ezagun gure gaurko gonbidatua. Irratian hasi, telebistan jarraitu, irratian entzuten dugu orain berriz bere ahotsa, artista haundi bat, esperientzia haundiko gizona, Biba Asier Odriozola. Opa, Asier! Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno. Bueno, ongi etorri, Asier. Asko nire Venezian egon da nago, inauteritan. Neri kabitu zitzaidan maskara. Bai. Baina zu benetan egon zian Venezian. Benetan. Benetan eta hango jantziarekin, hango inautretako jantziarekin. Baina holako saririk etzi zuten, eman. Saririk ez. Sarian saltoka ibiltzea izan zen. Bai. Ez da gutxi. Asier, guk gonbidatu guztiak galdetzen dugu etortzerakoan, nola etorri diren, kotxe, zer entzun duten, musikari galdetzen dugu askotan, baina zu hemen zinen ez da. Bi aldiz entzun dut honea hurbildu naizen honetan, alegia, etorri zarat, ez naiz etorri, hemen nengoen. Terdietatik eskailera batzuk jetxita, listo. Eta zertan ari zinen, oraintxe? Oraintxe noiz? Onera sartu baino, lehen? Badakizu, hemen ze martxa dagoen, makillajea, horretik dutxako eskor bat hartu dut, eroso sentitzeko. Ongi. Konturatu gara. Bai ez. Usaiagatik eta dana esan dugu, hau. Ezatza etxera joan bazkaltzea. Dutxatu Espainia konturatuko zinen orduan. Ez dut denborarik izan etxera joan bazkaltzeko. Ez. Hor bostak eta laurrena buelta horretan bukatzen dugu, eta, bueno. Ongi, irratiko lanak amaitu. Asier, eta ona etorri espazina, zein da zure eguneroko dinamika? Irratiko lanak amaitu eta... Esango nuke egiten duela lanik erraxena bukatu, irratikoa eta lanik nasin edo hasi, ez? Seme alaben alegia. Bai. Beraz, zu ere irratira deskansatzera etortzen zara. Ez da gola esaterik, bost urteko alaba dut eta 14ko mutikoa, eta bilak oso jatorra, baina lan pixkat ematen dute, bai. Hemendik dabil kontuz. Bai, ikusi izaten duzun. Lehen aipatu eta esan dit, ezin baixili pasa, Eta orain berriz aipatu duzu, beraz. Asier, argi dago ETV-ko kazetarerik esanguratsuenetarikoa zarela zu, ETV-koa. Ere bai, esan nahi nuen. Gaur egun irratian diharduzu berriz ere, hasieran ere irratian aritu zinen. Asko aldatu da urte guzti hauetan irratia? Bai, ikaragarri. Bai? Nik uste du sinisgarretasunean irabazi duela asko, profesionaltasunean, sasoi batean eta errespetu guztiarekin, nire irrati hartako parte izan nintzalako, asko zede lokalagoa zen, behar bada deitzen zuen entzuleren batek eta guztiok ezagutzen genuen, hori ez da seinale ona izaten. Esan nahi du, jende gutxik deitzen duela. Gaurko unean, jende asko dago, nora joa badago, jende asko prestatua dagoelako unibertsitatetik, jende asko pasada, gonbidatuak lortzeko eta euskerazko korteak, ahots korteak sartzeko aukera asko handiagoa da. Beraz, nik uste dute aurrera pausa handia eman duela irratigintzak, euskal irratigintzak edo euskarazko irratigintzak. Garai zailak dira kazetaria izateko? Nik uste dut pasioa galdu dela pixka bat, eta eta esango dizu zerbaitik. Askotan ordenadoraren bitartez lan egiten dugu, albistea ordenadorera iristen zaigu, beraz ez gaude albistean bertan, gaude baino zeharka, ez? Eta pandemiaren ondoren eta ondorioz gehiago oraindik ere. Horre streaminga martxan hasi delako eta jende askok, kazetari askok, etxe honetan berba da gutxiago, baina bertara joan beharrean etxetik edo erredakziotik lan egiten du, ez? Orduan hor galdu da bertakotasun hori pixka bat. Ni eskola zarrekoa naiz, ni korresponsali bilin nintzen Madrilen, eta dana kalean egiten zen, orduan nik gehiago maite nuen hori, hori da niretzat benetako kazetaritza, baina garaiekin batera doa eta pixkat informatizatu egin da guzti hori. Asier, guk irratian entzuten zaitugu, baina ikusentzulei argi utzi behar diogu zure lana ez dela hasten, hain zuzen hortxe irratian sartzen zaren momentu hortan, ez da? Lehenago lana duzu, ondoren lana duzu, zein izaten da zure rutina? Telebistan bezala, ez? Azkenean albiste bat lortzeko, esan dudan bezala, lekuetara joan beharra dago, eta ahots korteak bildu, informazioa bildu, gero redakziora bueltatu, landu egiten da, eta gero emititu. Emisio azkenean oso laburra izaten da, jende askok inbiri puntu batekin esaten du, ik asmatu dek nera aitak, sasoi batean aitatzanak, esaten zuen, hori altzan dana, oso lanbide ona topatu dek eta ez. Telebistan berdina pasatzen du. Pasatzen da. Juten zarete eta eginda dago, baina bideoa egiteko ordua behar ditugu, montatu, forma eman, ez daki zer lana, desente dagoela. Hori beti esaten dute, zuek arki bizizate hor, kuidao, hor bazeok lana. Eta asmatzen dute, ondo bizte. Ezin gaketzatu Asier, hor arrazio dakak, baina lana dago, bai. Lana dago durik, ez. Lana dago. Asier, zirikatzaile xamar jarriko gara orain. Txoritxo batek esan diguzu daukazula Euskal Irratian, albistegirik laburrenaren errekorra. Ile beltza hor? Ile beltza? Ez nintzen gogoratzen, sabernatzean. Eta beste hortaz gogoratzen zara?
Bai, nei hilia txuritzen hasi zitzaidan edo urdintzen Madrilen, bereziki, han lan asko egiten genuen, eta juerga bat edo beste ere bai, Horregatik, ez da? eta hilarentzako oso kombinazio txarra da hori. Madrilen txuritzea normala da, ez da? Ja. Bai, normala da, baina hain gazterik ez, nik gazte nintzenan eta... Eta eztula eta sortzen dira baita ere, ez da? Pixkate, Bai. parranda pixkate egin da gero. Gaur somatzen badia zu ezer ere estarrian lasarteko eta Tolosako inatu eren ondorioa. Bai, Bai. Bueno. Azken orduko iritsi da. Zirikatzailea jarraituko dugu, eta oso albistegi laburra izan zenez, uste dut zerbait entzuteko aukera badugula. Prest zaude? Ba, iruditzen zait, entzutekotan oso gauza gutxi entzungo dugula. Bai, hauxe, albistegiak. Euskadi Irratiko informatiboa. Albistea. Arratsaldeon, Ormaetxea Kantabriako presidentearen aferak zeresan handiak emango ditu oraindik ere. Astelehenean bertako Partidu Erregionalista eta Partidu Popularra bilduko dira zentsura mozioak aztertzeko. Bai PPek eta baita PSOEk ere aipatu mozioa aurkeztuko barkatu. Eta Miguel Ángel Revilla erregionalista idatzi du. Hori ez duazuna. Arazoak ezterriakin ikusten duzuenez? Ordu sortuko albiste zerbitzua izan da. Eta horrela amaitu zen, ez da? Horrela amaitu zen. Hauek izan dira albisteak, esaldi oso bat izan zen, eta gero hortik ez dulak eta ezinak eta estuasuna galanta. Bai, estuasuna handia ez da. Teknikoarentzat. Bai, gero parre egiten da baino momentua, txarra ez da. Eta zergatik pasatzen hori esan daiteke? Bai, noski baiez. Gertatzen da, boletinak egiten dituenak, oda orduko albistegia egiten duenak, edo albisteak ematen dituenak, ez du gehiegi ere hitz egiten ingurukoekin, bai? Nik sagarra januen, eta nire gomendioa, adinak erakutsi den gomendioa da, sagarrik ez dezazuela jan zuzenekoaren aurretik. Bai, hautsko horretan kateatu egiten da. Bai? Ez da duzu ikusi. Anikelekien? Bai, orduan, inorekin nintzen gabe sartu nintzen zuzenean, eta noiz jabetu nintzen kateatuta zegoela sagarran ere hautsko horretan zuzenean. Esaldi oso bat, Juan Ormaetxea, Kantabriako presidentea, bakitaren bueltako esaldia bota nuen, eta ez dintzen nuen jarraitu. Gorri da, teknikoa txazan begiratzen zuen bizitikote dago. Entzuleak behika, ondo aldago mutil hori. Orduan ez da txarra, noiz bai trabatzen bazate esan, sarra jagan duzu. Sagarra jandu. Eta ezin bueltarik eman, ez da? Ez. Historikoa izan zen, oso laburra izan zelako, eta anekdota bada, eta ondo dago, eta politia da zuen jarri izana. Gaztetu inauera bat. Polita da. Baina momentuan ez duasun ongi. Noiz izan zan hori? Mila deun eta... Aspaldi. Musika entzun da. Erratiko hasiera, nik 32 urte dara matzat, gutxi gura bera, irratin ez, EITB-en, eta hasieran. Bai. Irratiko hasiera aipatu duzu, telebistako hasierak ere izan dituzu, utziko ditugu larritasunak eta errekorrak alde batera. Nola gogoratzen dituzu telebistako hasieraiek? Ba, horien oso modu bitxian gertatu zen, ni irratian nen bilela ETB-ko zuzendaria, Jose Maria Otarminek, deitu ninun bere despatxura eta esan zian, Io Driozola, ikingo epa, zea teruelen zezenketa baten retransmisioa. Ostras. Zagarri Zezenketa gainea. Eta etzen abenduaren 28 da, hau benetan edepa. Eta bai, ni danai baiezkoa, bai, aurrea. Arrastoik ez daukan, zezenketak nola zijoazten, txikuelina bat zertzen eta bar, nik baiezkoa. Eta esan zian, lasai, unertzen duen bat jarriko diatalboan da. Eskerrak. Iñaki behintzat. Eta ju ginen teruelea, jarri ginen zezenen aurrean zenoski, armaietan, ura kontatzen, eta bueltatu ginen 3 orduko retransmisioan ondoren. Wow. Eta Otarminek despatxura. Io Driozola, ondo, ondo, oso ondo. Baina? Ez itzan isildu! Hori ez tegi, ratio telebizioa, da jendeak ikustezin. Bueno, hasira izan zen ikasketa baten lehenengo pausua, eta arrezkero, gero ia beste pausu batzuk etorri ziren, gaztetxoentzako albistegi bat, gero Madrileko eskola, Madrileko unibertsitatea, 5 urte. 5 urte Madrilen, zer eman zizun esperientzia hark? Dena. Bai. Ba, ez kontatu gehiago, ze irudi batzuk ikusiko ditugu. Begira, hortxe, Asier Odriozola.
Herri Batasunak nazioarteko erakundetara jotzen duenean herri zapalduaren izenea jotzen du. Barne gaietarako ministeritzak Euskadiren irudi hori aldatu nahi du. Galiziako hauteskunde kanpaina azkenekotan da. Alderdi guztiek emanak dituzte dagoeneko honenak eta 12 arteko tarte hau besterik ez zaie geratzen azken ahaleginekin eta Galiziarren botua eskatzeko. Itxura guztien arabera Rodríguez Galindok ez du epaileak jarritako fidantzarik ordainduko. Izan ere esan baitu bere agindutara egondako gizonek askatasunik ez badute, berak ere ez duela halakorik nahi. Ordainketa egingo ez balu. Hori lehen esan dudararen señale. Illa txuritxu eta bueltatu nintzen dorbel beltzan eugen. Mejoratu inai, sí. Arabakala esaten dit. Como de Dios, mejoratu indautita dena. Serio satelita zier, guapo. Bai. Eskerrik asko. Serioinok. Asko zobiko ikusten jot. Madrilgoa, zeitzen zen Madrilgoa. Batipate oso albiste potenteen protagonista, ez li protagonista bizek eta ura kontatzeko momentu protagonista izatea, ura bertati bertara bizi alizatea, dela Lasa Zabala epaiketa, dela Aitor Zabaletaren hilketaren epaiketa, Herri Batasunaren ilegalizazioaren epaiketa, bai kongresuan da bereziki auzitegi nazionalean da auzitegi gorenean oso bizipen potenteak izan dituen, bai persona bezala eta bai kazetari bezala. Tandik itzuli nintzenean askoz ere segurtasuna handiagoa neukan, nabarmen neure buruarekin, profesional bezala eta persona bezala ere bai. Eta gero, denboran barrena mantendu ditudan lagunak. Bai, pixukide jatorrak izan omen zenituen Madrilen. Bai, edukin nituen mutil bat eta neska bat, neska oso jatorra. Eta mutila, bueno, uste laguna degulaz, bai zuek eta bainik. Bai, hemen inguruan dabil, bai. Uste baietz. Gaur bai. Bai. Gaur hemen dabil. Eskatxarranga. Tipo autentikoa. Asko maite dut, asko maite dut. Biok ere asko daka bisiltzeko. Berrien maile lanak aipatu ditugu, baina badago saio bat maitasun handiz gogoratzen duten askok, Goraintzi. Zuk nola gogoratzen duzu? Zuk ere maitasunez gogoratzen duzu Goraintzi? Noski baiet. Ura izan zen telebistan benetan, zezenketaren aipatu dut, baina benetan telebizioan inuen lehenengo gauza ura izan zen, ez? Magazina zen, musika eta elkarrizketa guztartzen zituena, eta Jason Arretxabaletarekin batera inuena, eta, bueno, ura izan zen nire telebistako bataioa nolabait esateko, eta oso oroitzapen hona ditut. Asko gogoratuko dute, eta ikusi ez duzuen hau begira, Goraintzi. Otxote lehiaketa bat izango dugu, Goraintzi programa honetan, eta hori aurkeztea arduratuko dena nire ondoan dudan mutil guapo lirain eta simpatiko hau, Asier Rodriozola. Eskerrik asko, neska. Nik uste itxalo bat merezi duela, ala. Jasone, badakizu ondo asko zer esaten duten, Euskaldunok oso lehiazale eta oso apustuzale garela. Gure festa honetara animatu zareten hoi, ongi etorriak guztioi. Gaurkoan gure publikoak ez du ez arazo handirik izango kanpoko otzorrekin. Ez, sarrera beroa izan dugu benetan. Halaxe da, bai kanpokoak edo bai urrutikoak eta baita bertakoak diren doinuekin. Esate baterako irrintzi lehiaketa gaur izango du horrek ere bere azkena eta gaur jakingo ditugu 3 lehendabiziko postuak. Garailea, txapelduna tarteko naiz eta gaurkoan ez den txapeldun izango, zapidun baizik. Sarien artean, ez da Jasone, badakizu, txapela izango baizik eta, esan bezala, zapia. Aizu Jasone, nik otxoteak ez ezik, otxoteak gustora aurkezten ditut, baina otxoteak ez ezik. Ze doktore, Naiz Goraintzi naiz. Bai. Ni kuriosidade badakat. Niretzat ire ahotsa oso ezaguna duk. Bai, irratitan. Jendeak inoiz ezagutu aldik ahotsarengatik bakarrik. Bai, eta harritu izan dugu gainera horrekin. Hendik ulertzen diat ikusi eta esatea, izango egiten zaidak, nun baitetik batzuk zuzenean telebistakoa esateite, nahiz eta gauza asko izan eta leku askotakoa izan telebistakoa. Eta ahotsarekin gehiago harritzen hauk, baina bai, jende batek esaten ziraka, ahots hori ez da hona egiten zaidak. Bai, niri oso arrunta egiten zaidak, ze, karo, bekiranik neurekin eukidiat baina. Bai, noski, zuk ezagutzen duzu, ezta? Bueno, kontuz, norberak bere ahotsa entzuten duenean... Arraro egiten da, oso arraro egiten da. Gero oitu ere bai, baina. Nire oso itxusia iduitzen zait. Ez, baizea. Ia esaten izut, entzuten Izugarri polita gazeta. Ez. Ez zait bateri gustatzen. Hori norberari gertatzen zaio, hasiera batean. Ni uste baietz. Ni uste bi aukera daudela, edo bateri gustatu ez, zuk esan da bezala, edo beste ikaragarri gustatu eta norbeantzat hitz egitea. Aiz egizketa, baina norberaretza ez da nire kasua, baina ze ondoari naizen da, entzun, ez? Hori zuri gertatu zaizu, ez? Bai. Asier, zutaz hitz egiten ari garenean ezinbestean albistegiak etortzen zaizki burura, teleberri, gaur egun. Nola baloratzen duzu, zuk orain arte egindako lan guztia? Galdera hona izango zen, ez? Galdera zaila, baloratu.
Bueno, niretzako importantena da, disfrutatu indu dela eta nire ustez modu sinisgarrian eman ditu dela albisteak. Naiz eta nire irudia lanetik kanpo beste bat izan. Ni juerregista izan naiz, kalezalea, gauzalea, eta jende batek ikusi nau. Hor, bereziki nire herrikoak eta ingurukoek, ez? Ikusi nau torrela. Orduan, hoientzat, ez da sinisgarri egin izan da nire figura, nire papera albisteak ematen. Baina saiatu naiz, bi izaera hoiek, bat profesionala eta bestea berezkoa, bueno, lantzen, alimentatzen eta horri eusten, saiatu naiz. Nola baloratzen dudan, hori besteen esku utziko dut. Itxusia da nor bere lana. Baina ni ez nago harro, baina gustura bai. Baina kaleatzea ateragian beldurtuta afari batean ez daki zer esaten zu, ai ama, ez lasarten da ez inoan, ni uste Euskal Herrian jendea oso errespetuzkoa dela, eta bai, somatzen dezu, inork honen gutxiago, erretien nagoelako, baina jendeak begiratzen zaituela, edo seinalatu ere bai, edo inork zerbait esan ere bai, supermerkatu bateko jogurrei begira negoela, alboko amonak, zu telebizioa zea! Bai, hemen zu bezala jogurrak aukeratzen da, bai, ona daude eta, bueno. Horrelako elkarrizketak, ez? Bai, modu egokian ni uste jendea aritzen zaizula eta orduan ondo. Asier, eta urte guzti hauetan eman duzun albisterik esanguratsuenetako bat aukeratu beharko bazenu? Zein aukeratuko zenuke? Bueno, zalantzari gabe aipatu ditudanak, Madrilgo hoiek, epaiketa hoiek eta politikoki ere oso urte bereziak izan ziren. Bizipenak baditut oso bereziak, Ernest Llukekin edukin nuen bat, lango sari batean negoen berekin, eta ez dugu guan beste politikari bat bazen, beste kazetari batzukin batera, eta niri telefon zaitu zieten esanaz Malagan atentatu bat egon zela. Nik motxilatxoa prestatuan nuen etxean, etxera joan nintzen, motxila hartu eta barajasea, eta barajaztik Malagara. Hori, zoritxarrez, egin izan nuen zenbait alditan, bai. Eta momentu hartan, nik Ernest Lluki eta beste sujetu horri esan nien atentatu egon da Malagan. Eta handik, denbora gutxira, nik errezteloari daukat, bere hiltzuten, Bartzelonan. Orduan, inpaktua handia izan zen duren, ez? Oso oroitzapen, nolait esateko bortitza daukat horren inguruan. Eta gero, etaren jardunaren bukaera, zalantzarik gabe. Eman dudan albisterik pozgarrien. Asier, guk albiste esanguratsuenetako batzuk bildu ditugu, bideotxoa prestatu dugu, ikus dezagun. Gabon jaun Andreok, Enrique Villarren dimisioa eskatu du gaur Eusko Jaurlaritzak. Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordezkariak euskarari mespretxua erakutsi diola uste du lakuak. Gabón, comunicado histórico de ETA anunciando que pone fin a su actividad armada y que abre un nuevo tiempo en que tan solo las formaciones políticas protagonizarán el debate de todo tipo de cuestiones aquí, en Euskadi. Bueno, has dejado claro que nuestro periplo en Teleberri ha concluido. Decíamos antes que ha sido un placer trabajar con los compañeros de deportes, también con los compañeros, los trabajadores que están aquí en plato pero no se les ve, regidores y cámaras, y como no, con todo el equipo que hace posible este Teleberri, todos los compañeros que están en redacción, y de Andrea decir que inicialmente éramos dos desconocidos el uno para el otro, pasamos a ser compañeros, luego muy buenos compañeros, y lo bueno es que hemos terminado Teleberri, yo creo que siendo grandes amigos, o sea que una auténtica gozada trabajar contigo, y me gustaría despedir Teleberri como lo hemos hecho durante 5 años todos los días. Asier, eta zuk esan duzu, oso momentu potentea esan duzu. Bai, oio ipurdia jarri zait. Bai, ze urte asko izan ziren. Bueno, urte asko, harreman polita, lan urte zailak izan ziren aldi berean, eta, bueno, bukaera bat. Eta 5 urteko bide baten bukaera, Madrilgo bukaera izan zen bezala, potente izan zen, hau ere bai. Eta gainera, improvisatu egin genuen agurra. Eta honen ikusi da, uste nahiko polita. Nahiko txuku maio gehiago, esan moduke maia. Polita. Aizu, hasi, sekula izorratu alda hola zuzenean pronterra. Bai, noski, bai. Eta zeiten da kasu horietan. Zuzenean biztidanak arriskuri badu eta gertatzen da. Eta zeiten den, esate bateko itxasoan balima zaude eta ez balimakazu itxasuntzirik da, igerian, eta handik atera, ez? Nondik handik? Lurrera iritsi, bai. Bai, atera, eta azkenean albisteak gutxi edo gehiago ezautzen dituzu. Ez behar da sakonean, guztiak ezin direlako sakonean ezagutu, baina hortik ateratzeko adina bai. Beraz, hortik lemaien atera, mekauen sosen badota, eta beti aurrera. Albiste asko eman izan dituzu, zure bizitzan Asier. Bihar gustatuko litzaizuke bat ematea, adibidez Atletik eta Valentziaren arteko partidaren ze albiste ematea gustatuko litzaizuke?
Beitu, hor askok esaten du. Azkeneko minutuan penaltiz eta gainea penaltia izan gabe. Ez da gertatzen orain Barre odalako horrekin. Kasu honetan nahiko nuke utxe eta iruko bat, utxe eta lauko bat, ola aletizar guztiok. Lasai egoteko. Ona zier. Osasunaren alde. Oidek. Sufritu gabe. Oso ongi, oso ongi.